Badakite erorik nekazari batzuek antzinako egunetan hizketan zekitela txakur, katu, azeri, otso, ardi eta ipuinetan ateratzen diren abere nahiz hegaztiak. Baina gutxi dira hain eroak. Laster igarriko diote adartxoetan dagoela fruta eta honi oratu behar zaiola, adartxoak baztertuta. Azkenerantz dauden ipuin eta neurtuko edo bertsodunak ez dira nireak, eta bai nire osaba zerbait ezagunari hartuak. Aditu diot ondo dakien bati, ipuin hauek izango direla, guztiz onak hastarazteko, nekazarien etxetatik ipuin oker eta zatarrak, nola sagar ederrak eta diru berdinean saltzen daudenean. Baztertu eta saldu ezinda gelditzen diren sagar min eta motelak. Nork txori gerezi txatarrari begiratzen diote dauzkanean esku batera gerezi anpoiak? Deritzat ez dela ahazteko kontua euskararen edertasuna, abere, ganadu eta hegaztien izenetan. Ez dira naski izen huts nolanahiko eta nahiaz beste gabe asmatuak, erdaldunik gehienen gisakoak. Goazen ikustera zer esan nahi duen izen bakoitzak. Isildu daitezen euskarari gaizki begiratzen diotenak eta erdaratuko ditut. Azeria, raposo, aire pestífero o maligno. Su, gea, culebra, sin fuego o el frío. Zein ederki esan zen, frigidus latet anguis in herba. Muskerra, lagarto, el esquivo de musu okerra. Otsoa, oitzoa, lobo, el de los altos o montañés. Hartza, oso, el de mucha o gran garra. Kata motza, tigre basto, gato serio o respetable. Zakurra, perro grande, de fuerte ladrido. Txakurra, perro menor, ladrazorcillo.